zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Atzaldeon Jon, atzaldeon Aitziber, ze moduz? Atxaldeon, pozik, azkenen hemen. Kosta zaigu, Beti kostetan da apurtxo bat, baina bueno. Etorri gea. Pozik, etorri zarielako. Baita gure. Uniformez jantzita. Uniformiaz, beitu, zuzenien sartuko gara gaur, berbagai nagusixe izango da Arizona, obra. Gainera, enterau garenez, ixe urtemugan zaze, lehengo aldiz estreño zabienetik, ze entzuk dio zentzasinueko inbertan, zela ikuste duzue hasierako garai horreik. Karo, nik guantxe bertan konturatu naiz urtemuga beteko degula bihar bertan. Sentsazio super politxak. Daukat sensazioa alde batetik bizita osoa daramagula hau kontatzen, eta beste batetik atzo estrenatu izan bagenu bezala. Orduan, sentsazio nahiko kontrajarrik die. Ez dakit ondo nola azaldu. Ja, eske beti gertatzen da, ez? Olako antzeslan batekin edo, funtzio asko izaten ditugunen, zorionez horrela izan da, azkeneko urtean ez dakit 70 gora edo egin ditugu, orduan beti egoten da sentsazio doble hori zuk esaten dezuna, ez? Nik berdina sentitzen dut. Ematen dut denbora asko daramagula, urtebete baino ez da pasa, baina bai, funtzio pilo bat egin ditugula. Eta gero, nola, ikutzen deun gaia, eta ikutzen deun gai hori problema bezala denbora asko daraman, baina aktuala dan, igual horrek ere indartzen du, ez? Sentsazio doble hori edo guk sentitzea. Arazoa gaina ez du obera egiten, okerrera egiten du, kasu honetan, estatu batuetako egorak, orduan, bueno. Eta beira, urtebete daro jezu ja obrak itxen, ikusi dauenak ikusi dau, beraz, ez euki bildurrek spoilerrek itxeko, edo lan gaiak sakonki esango itxu hau, eta nipe guretzuet kontetie, zein izen zen nire esperientzia lehengo aldiz ikusi nagoenien. Bale, hau interesatu zaigu. Eta gauza da, Donostin ikusi nagoen, Antzoki Sarrien. Eta esango nauke kuadrilako taldera baten batek biheldu hauela Instagrameko posta esanaz, betu, antzerki hau dau, fango gara ikusten ostegun baten zan, esango nauke, eta ostegunerako kriston plana. Nik bonokulturalien saldo apurtxo bat nauken, eta esan nauen, gonbidatu ingo zauetik, bonokulturales erosikutzen zarrerak, eta Europea askotan erosituzte zarrerak, ni euren bonokulturalen kontu panaz kontzertu ikusten, eta toketa jaten, esan bio, toketa jaten. Horten erosin itxuen, eta esan gauen, guazen barre batzu botaten. Antzerkira goiez, hasi gitzen, ikusten, eta danok barrezka. Eta orokorrin giro oso politxe, ze antzokira sartuaz bat dauen dana beteta, eta hasierako momentu horretan bai izen ziren barriek, barre potentiek. Eta gero bapatien, nik sinopsia irakurri barik, eta ez dakizuek sinopsian zenbat zehaztuko zauen, edo zenbateraino argi euen. Segu fangitzen ez derrik Bai, ez du asko zehazten sinopsian. Hori eskatu guztetan askotan aurrez ezer jakitxe, batenaz espektatiba barik, barre baten lagunekin, eta bapatien heltzen da momentue, eta izan guztiz kriston kanbixue, eta gustau jatena, Enagoena espero, eta igual aurregatik gustau jatena inbeste. Bai, eske zuengan aldaketa hori kasi ikutu indaiteke. Bai. Osea, nabaritzen dugu pila bat eszenatokitik. Eta da zoragarria hori sentitzea. Da seinale bat, guri esaten diguna, egun behar dezuten lekuan zaudetela. Eta ulertu behar dezutena ulertu dezutela. Eta hori sentitzea gozada bada. Osa, beste antzeslan batzutan barrea gure gasolina izan den bezala eta barrea gozatu dugun bezala, egia da Arizonan isiltasun hori, tentsio hori asko gozatzen deula, ze egia da guk provokatu nahi izan dugun zerbait ere badela. Eta sinopsia nik uste ezkutatu egiten degula, ze nahi genuen sorpresa izatea baita ere. Ez, uste jartzen duela, Margaret eta George, bai, horrela oso generikoa, ez? Margaret eta George estatu batuetako matrimonioa dira, Arizonako mugara doaz, zaitzera, ez dakize. Pixkat esplikatzen du problematika hori, Minutemen proiektuaren asunto guzti hori, mexikarrak estatu batuetara ez gurutzatzeko dala, eta hauta dena, baina ezer ez gehiago. Karo, apostua ere oso pertsonala izan zen, personajeak hain farseskoak izateko apostu hori, oso pertsonala izan zen, Kepa Errastik eraman du euskarazko bertsioaren zuzendaritza, eta orduan hortik etorri zen zerbait zen, eta gu konstiente ginen gero horrek buelta sakon bat emango zula funtzio hortan. Ze gai horiekin gainera ezin da frivolizatu, esan nahi dut, tratatzen da mugen kontua, violentziaren kontua, ez bakarrik violentzia fisikoa, violentzia psikologikoa, tratu txarrak aipatzen dira, bortxaketa, gai horiekin umorea egin daiteke frivolizatzen ez bali madezu. Orduan hasten gea, abitzen gea umore hortatik, baina gero badao momentu bat gaia bere gordintasun hortan azaldu behar dezuna. Bestela ez du balio. Hori da. Eta humori hasierako hori
oso ona, oda barre baten gingo zen danok, baina bigarren zati izan zen impactantiena. Ez bakarrik, antzespenagatik eta benetan gidoiagatik bai, baina eraberien antzoki dana murgilduta dauen zuen antzespenakin, eszenografiakin, argixekin, dana, atmosfera bat zen, eta horrek bai eraitxentzu konturatzi gaian benetako garrantzixe eta larritxasun eta bai. Jo, hori asko eskertzen da, karo, ze gu hotzan gaudenean aige egiten eta nabaritzen dugu zuen energia, baina askotan ez dakigu gero hitzez zuek kontatu arte zer jaso dezuten, eta hori gutzako oso interesgarria da. Baina, ziara etorri zan egun hortan, energia oso berezia zeon, gogoratzen ez bakizu zeatik, justo iraileko aste horretan, zazpi funtzioen genitune Antzokizarran, lehenengo hirurak gazteleraz izan zian, eta justo ostegunean itzultzen ginen gure terrenora itzultzen euskarara kriston gogoak ingeunden eta girola berezia sortu zen. Genuen gogo berezia, karo, zuk ikusi zenun euskaraz genuen lehenengoa. Eta gehiago esan gutzu, egon ziren lagunek nik esan nagoenien, sarrerak erosiko itxut, ze egunetan, ingauen taldien, holan, inkesta WhatsAppeko, eta egunen arabera gaztelerazko egunepe sartu bitxuen, ze agian klasiegatik edo lan, claro. Jentik esan nagoen, gazteleraz bada enoie. Ondo! Jo, eskertzea, egiaz. Eta konstientekea gure kontraesanaz zentzu askotan, euskaraz eta erderaz estrenatzen dugu, Euskal Herriko mugetatik kanpo ere aukera hori eduki dezagun. Ze gertatzen da, herri askotan bi hizkuntzak dituzuela aprobetxatuz, gaztelerazkoa kontratatzen dutela. Guk beti esango dugu, Euskal Herrian funtzio bat egin nahi balima dugu, euskaraz egin nahiko degula. Eta zalantzan balima dago publikoa, ze ikusiko dugu euskaraz, edo erderaz, mesedez ikusi beti euskaraz, euskaldunak, euskaraz sortu dugu, eta diferentzia handia dago gaina bersio batetik bestera. Emanaldi guztietan, baina antzeslan hontan bereziki esango nuke badagola aldea. Bai, eta zenbat aldi sentitu dugu, ez? Herri batean gazteleraz programatu, teloia itxita hasten gehiago, eta teloiaz bestalde jendea euskera zentzun esan, baina nola, mesedez, osea... Momentu hori da lotxa maksimoa, ez? Gu gaude teloiaren alde batean euskaraz izketan, teloiaren bestaldean publikoa euskaraz izketan, eta konstientegea teloia igo orduko gu gazteleraz hasiko gehala emanaldia eskaintzen. Euskaraz jarduten ari den publiko baten aurrean. Orduan, ez dauka inongo zentzurik, udalen kudeaketa da azkenean, edo gure gainetik dago beste erabaki bat da, baina ez dauka zentzurik. Jo, ni gaitu nahi dutzuet, azkenean uste dut, sorkuntza artistikoan edo obra bat itxerakuan, uste dut nahi eskoa dela, aldarrikapen bat itxia, artia horretarako dagoela. Baina, ala ere, badatorre aukera kostu handia, ez, nola hartu gai bat, nola jorratu, eta galtu nahi duzet, ze aukera kostu dau, olako gidoi bat, taularatzean, zuentzako aktore moduan. Jo, hostia, galdera, Galdera potentea da. Nire bilbide guztian antzeslan bat egin deten hain politikoki konprometitua, hain gai guzti horiek modu horretara mailan gainean jartzen dituna. Eta gainera, nola, guzti horrek beste dimentsio bat hartzen duen gaiaren aktualitateagatik, oraintxe bertan gertatzen ari da zerbait eta hitz egiten ari gara, eta horrek beste dimentsio batean sartzen du antzeslana esan bezala. Ez dakit, alde batetikan, gai aldetik, zehozerrain politikoki konprometitua egin dudan inoiz, eta beste alde batetik, klaro, badago beste konpromesu bat, dala pertsonaia hori egitea. Nire kasuan, Georgen pertsonaia hori egitea. Ez dut egin, pertsonaia bat nire bizitzan, nire gandik hain aldenduta dagoena zentzu guztitan. Ideologikoki, psikologikoki, intelektualki... Beste muturrean dago. Fizikoki bai. Fizikoki ere bai. Fizikoki Arizonan birak fisiotan diru guztia behartuna, baina egia da... badagola konpromesu grado bat, baina nahi pertsonalki Arizonak piztu iten hau, pixkat pikirri jartzen hau zentzu hortan, ze badakit gainera, horrelako gaiak jorratzeak, jendaurrean, jendearengan reakzio bat zatzen duela, sortzen duela, ziarako antxe kontatu dizkigune erreakzio horiek adibidez, orduan, ostras, horiek ikusten dituzunean,
egia esan, sentsazioa da, hau badago, lana eginda dago, eta ze gratifikantea, eta ze ona, eta segitu ezagun bideontatik, zait. Bada politikoki oso konprometitua dan gai bat eta funtzio bat. Ni konturatu nintzenean Donald Trumpek asko gorrotatuko luken funtzio bat zela, orduan erabaki nuen edo konturatu nintzen gauzak ondo egiten eri ginela. Esan nuen, hau Trumpek itzaio bat ere gustatuko, de hecho, uste ez ikusiko balu, nintzatekela berriz ere estatu batean sartzeko eskubideakin egongo, orduan pentsatu nun, ondo egia, orduan bide honetik goaz, gustatzen ez dut. Ez digute, ni esta ni la otra, uste. Hemendik aurrea estatu batuetara, larri. Ba, igual, Mexikon, irikiko izkutea. Kasi nahiago, Mexikora. Bai. Aizue, eta bixi galdetu ditzuet, batez bezuk aipatu dozunan arabera George pertsonaia eta abar, aktore moduen, orokorrien zabaldute. Egongo litzateke momenturen bat, zeinetan zuek kontzientzia eragozpena eukiko zaukien pertsonaia bat antzesteko, edo eta oso desberdina dan pertsonaia bat, aktorien lana bada horrelako obra baten, Georgeen pertsonaia nonork antzestu bidau. Eta pertsonaia bat da. Baina batzutan, kanpotik eta agian barnetik be sentiru izan dozue, badau pixkat gazteleraz bailinkietante deitze jako hori, nun ez dakitzun zer dan erreala, zer estan, batzutan pertsonaiak zu elikazaitzake bai bere jarrera horreitan, noski, espero dudanok, ezetz, eta badakigu ezetz, badakigu aktore oso honak zariela, eta antzerkixen geratzen dela, baina inoiz bilurre muntzu horrek, edo eta pentsetie, agian antzerki obra baterako bai, baina izango balitz adibidez telebistako ez dakizen bat kapituluko serie bat, eta murgildu binaz mentalidade hontan, hainbat temporadatarako, agian zango zaukila ezetz, edo eta olako pertsonaia iztutze zuela leku emun gure publikoen aurrien, edo zelan ikuste dozue hori? Adibide garbiena zure personajea da, ez? Kasu honetan, nire personajea Margaret da pertsonaia maitatua edo publikoa Margaretekin jartzen da. Ia lehenengo momentutik. Nik adibidez platzekin lanean denbora asko daramat, eta inoiz ez ikusi pertsonai bat hainbeste gorrotatzen. Osea, nik uste zure lana izan dela, pertsonaiaren azalean sartzea aldan gutxiena epaituz nolabait defendatzeko esaten dezun hori, baina eske ikusi zaitut George gorrotatzen indar guztiekin, eta normala da. Bai, baina lehen esan detena pixka bat baita ere, nola dagon hain urrunduta nire pertsonatik, ez dizkit planteatzen diatriba horiek, ez dizkit duda horiek planteatzen. Orduan pixka bat erresagoa da niretzako, ze iaia ikusle bezala, aztertzen dut. Nik dokumental batean ikusten ariko banintz bezala. De hecho, erreportaiak eta dokumentalak ikusi ditugu. Eta konturatu ginen, guk pertsonaiak muturrera eramaten baldin baditugu ere, benetako pertsonak, hormuga hortan da benetako pertsonak, askoz ere muturreko goak direla, guk sortutakoak baino. Orduan, klaro, nei kasu hontan ez dizkit planteatu dudak Georgek, ez tokat inongo dudarik gau bat eguna bezalakoak garela. Noski. Baina, interesgarria da zuk botatako galdera, ze eraman dezagun adibidez, Arizona telesail batera. Pixka bat kutsu errealistagoa izango luken thriller batera edo drama batera. Nik uste dut hor ja ikerketa sakonagoa izango litzatekela, zehozer gehiago eskatuko lukela. Eta igual normala da, niri etzaitokatu, hain luzaroan, horren beste sartzea, nigandikan hain urrunduta dagoen pertsonaia batean, ia egunero, ez? Astero jazten dute Georgeen larrua, eta bueno, nahikoa. Baina, ez dakit, gertaliteke, eta gertatu dira, ez? Horrelako kasuak ezagutzen ditugu, aktorenak eta bantxe ez dakite izenik konkreturik, baina bai, pixka bat, sartu direnak, bai inkietante hortan, edo iaia lado oskuro batera, ez, joan direnak. Badau. Nik detai bestela kontatuko dizut, ensaiotan eginela, palatzik uste nun, kriston raiauta, eta esate ziten, ez dut spoilerrekin gordun bitz konkretu klabeetan esangoet, bale? Bale. Esaten zuen. Baina esan deu, esan ditzakegula, porque ja urte bete dara mauta izu. Baina beraz handik ez du ikusi. Arianak ez du ikusi. Arianak mezi du. Orduan, plazablak esatezun. Euskal Herriak gorrotatuko nauzea, Itziber Garmendia eta egiten dut. Antzez lan berean.
Zuk badakizu, bale. Baina pixkat kontautzet, egizela pixkat argumentue. Bai. Bueno, dago momentu bat, de hecho... Dago gauza bat, hau, orain arte ez dut kontatu elkarrizketatan, baina badago gauza bat, Jon Plaza oso ondo retratatzen duna, lagun bezala eta aktore bezala, eta, bueno, Georgek Margaret bortxatzen duen, ja, lehenengo spoileraren bortxatzen duen momentu batean, berak hemendik heltzen hau, karroaren atzean gaude, eta hemendik helduta karroaren atzea bultzatzen hau, eta beran ere gainean jartzen da. Baina publikoa ikusten ez gaituenean, momentu bat daude segundu batzuk, berak hola egiten dit. Hori guk ez gauen bape ikusten. Claro, hori ez dakizu ez duzu ikusten. Baina bada momentu bat edo modu bat esateko. Barkatu. Eta notatzen dut, bere lastana notatzen duten aldiro esaten dut. Ai, porque bada momentu bat oso gogorra interpretatzeko. Ze, hemendik heltzen zaitu... Beste gauza bat, honek baina hartuko du beste dimentsio bat ere, ze ni ez naiz konstiente hortaz. Beti itxe jazu. Bai. Hola, itxen diazu. Claro, es que, momentua oso bortitza da momentua. Zuk nahi hemendik heltzen diazunean, gaina badago momentu bat, gauza bat dela oso fisikoa eta fisikoki nik ezin dut ez erregin beak hemendik hola heltzen man hau, indarra triplea daukalako. Orduan, bultzatzen hauen enkarraon atzera, gelditzen nahi zola, eta ez dakit igual ditzea kontuatu, baino funtzio guztietan ikidazu hola, bai. Eta hori da publikoak ikusten ez duen zerbait, baina guk sentitzen deguna, eta igual zuri inkonstienteki atera zaizuna, baina nik jasotzen detena, eta hori bada holtzan bertan, gertatzen den zerbait, pertsonajearen azalpetik aktorea bera ateatzen denean. Guztiz politxe. Momentu hori guretako zen, entzuten da gainera zaratak, entzuten da lurrera jazten da momentu, eta behitu, bai, postenaz, horrek esan nahi dau, badauela ondikan aktore eta pertsonaia mantentzen da. Nik uste, Jon Plaza hola kasi superbibentzia edo ateatzen dela Georgen azaletik eta Aitziber Garmendiari esaten dela. Ni hemen hola, bai. Eta gero gaina horren ondoren dator momenturik frikiena, baina igual gure gustokoenetako bat dala bertsoak botatzen ditugunean. Hori zan urrengo galdera, bai. Horixe, galdetu binutzen, bapatien narratibo edan eta itzezko edan gidoi batetik, bapatien bertsolaritza sartze dozue hor, eta hor bai antzokidan aunkitzen dela. Zeinen izen zan erabakia bertso bat botatiena, ze esango nauke funtzio hau bindela gazteleraz be. Bai, hori etzeon. Etzeon, gaztelerazko bertsioan hain dago epaiketa bat. Epaiketa badago, hauz distorsionatu batekin, eta, bueno, pixka bat La Manadan, eta gertatu ziren epaiketen aria jarraitzen du, eta... La Manadako biktimari eta erasotzaileei egin zitzaizkien galdera erreal batzuk rekuperatu ditugu, eta orduan erasotzaileari galdera bakarra egiten diote, eta listo, eta biktimari 1000 galdera egiten dizkiote, zergatik zen eraman soineko txuri hori jantzita, egia alda aurrengo astean lagunekin merindatzera atera zinela, eta gudena, benetan La Manadako biktimari galdetu zitzaion zerbait izan zen. Gertatu dena, zalantzan jarrita dena. Gazteleraz hori egiten dugu, eta euskerazko, gaina lehenengo bertsioan bazion abesti bat hor, musikal bat zen lehenengo bertsio hortan, eta orduan nik abestu behar nun eta Jonek dantzatu egin behar zuen momentu hortan. Eta... Klaketan, marregia. Klaket dantzatzen zenun, eta ensaiatuta da nahi genuen, bai. Horren bideoak badaude ensaio gelan. Orduan, instintiboki erabat kontra etortze zitzaigun zerbait zen. Nik esaten nik ezin dut orain abestu besterik gabe bortxatu berria izenean eta bea dantzatzen jarri, bea ikusten dutenean oso deseroso egiten zitzaigun. Eta hortikan sortu zen gero bertsoa kantatzeko. Kepa Errastiren aurpegia horrena izan zen. Bertxue? Bueno, utziko dugu kantarik gadene badezu emanaldi honetan, ez dakit gaina ez dute genuen arrasaten egin bertxori gabe. Ez? Bertxori gabe genuen, jarraitu genuen, zau da. Eta klake ez da. Bortxaketa gertatzen da, karroaren atzean, remolkearen atzean, ez da? Bai. Bukatze zen, eta gero argi aldaketakin atera iten ginen, eta jarraitu iten genuen. Eta bukatu zen, eta etorri zen kamerinara, eta esan zuen. Egin bertxue. Eske emanaldi bat biziri dago denbora guztian, eta emanaldi batek... Ez hori, badauka zuzendari bat, baina gero publikoa ere zuzendari zeate, eta etzeate konturatzen, baina zuengandik jasotzen degunarekin ere erabaki bat edo beste hartzen dugu. Orduan, lehenengo aldian estrenatu zanetik gaur egun dan Arizona, ez da berdina.
Ja, bai, hori galtzen binotzen erabakiai buruz, momentuan, erabaki asko hartu beharko dituzue, baina, hasiera batetik ona bai, eta erabaki horrek zedi geixen bat zuenak, edo direktorianak, edo keprenak, edo zelan? Denetik, ez? Bai, denetik pixka bat, nik uste dut azkenean zuzendariak ere badaukala ensaioetan eta estrenatu aurretik edo estrenatu eta lehenengo funtzioak arte pixkat gainean egoten da, gure kasuan behintzat, eta gero pixkate, hori ez, funtzioa bere kabuz ibiltzen hasten denean, eta hola, azkenean gu gelditzen gera ordezkari bezala, eta guk hartzen ditugu bidean. Ja, azken aldian hartu ditugun erabakiak bionak dira, eta gaina egia da, kuriosoa da, biok faio berdina daukagula, plazaolak eta biok, eta da perfekzionismo puta hori. Eta emanaldi bat bukatu orduko, hasten ez, aurrengorako hau betu bardegu, hau arindu behar dugu. Ematen dugu karri, besarkada bat, bai. Eta separatzen ganen, aurrengorako, bai. Hau muzetxo ez da jun, hau ez da gizek, Zuek igual, eske match hori marabillosoa da, match hori sortzen du buruko faio berdina eukitzen. Bai, petardo batzuk, baina kristu. Bai. Eta zuek berdin, eta seguruenik produktuak obera egiten dula horregatik, ez? Hobetzeko desio horregatik. Bai, konfiantza apur bat eukide dabe, bai, esateko. Bai. Hau goratu duz, eneko zarga erdoik esan dako inork ez nau hau egitera behartu. Eta askotan guri pasata jaku hartzen ganera como kristone, espektatibak edo ideia edo proiektuak, eta askotan da gero como, eske inork ez zaigu behartu nago egitera. Bai. Zuek, bebai pasata jatu ella, nivel profesional batean. Bai. Noski. Claro. Eta oso konstiente izan da. Denarekin gainera, Bai. Karo, askotan gure gain ere, oantxe ustez kotxean ere hortaz ari ginela, ez? Jartzen dio gure buruari presio bat, espektatiba zuk esan bezalariana, ez dakit, ez? Horrelako, presio bat, gure gain, horrelako pixu bat jartzen dugu gure gain, eta, hori, esaldi hori, eneko botatako esaldi hori oso politia da. Egia da, gaitu behartu. Hemen gaude, gozatzeko. Bai, gure lana da, bai ez dakitze, eta beste batzuk ere ez gea inor operatzen ari. Eta higo inor hilko, mai gainean. Ez gea inor operatzen ari, ez? Emozionalki agian, Bai, ni urduri jartzen naizen momentuetan beti nere buruari darpekatzen dut. Hau jolas bat da, jolastu. Ze laguntzen du lasaitzen, ze bestela egia da. Nola ditzen dio guk funtzio bakoitzak. Jolas ordua, hori da, ez? Horrek laguntzen dugu egia esan. Bai, egia da. Eta zeakin, bertsoarekin bukatzeko, aipatu nahi nun, klaro, zergatik bertsoa, ez? Lehen abesti bat eta klake bat zegoen tokian zergatikan bertsoa. Eta zergatikan bertso hop. Gainera, irutze zitzaigun zez oso punkia. Bai. Puskatzen zula momentu hori erabat, eta gainera ez ziola ematen gero, ez zuela arintzen baizik eta azentuatu iten zula. Bai, hain frikie da gainera, da friki maila bat, bai. Ze horrelako gertakizun gogor bat edo gertatzen danen, zinean edo antzerkian edo, nik uste bi bide daudela, musika batekin edo lagundu gertatzen ari den horri, drama gehiago jarri, musikola tenebroso batekin edo imaginatu, edo bapatean puskatu guztiz, eta zerikusirik ez daukan zehozerrekin oraindik ere gehiago indartu momentu hori. Alik eta deserosoago egin, bai jendearentzako, bai danarentzako, claro, porque hauek bertso bat kantatzea atera dira, baina ikuslearentzat horre remolkaren atzean bortxaketak jarraitzen du. Bai. Eta jarraitzu duen bukaerar arte. Bai. Karo. Bai. Egoerei apurtxo bat entzinoa baja okutzago. Eta galdetu oso ondo. Zein gozauki zuek pertsonaiatik kanpo aitzi berrataion hor mugan. Bapatien, Arizonara erun zaue. Bai. Eta zaze, zuekiko oso desberdina dan ideologia dauken gentiekin. Bai. Ez dakit zela bukatuko zaukien hor. Ez zalantzan jarri hori, ez dakit, baina zuek zaze hor, zuen kanpinden dakin edo zuen kotxiaz edo danadalako edo, egunerokotasunien zein gozauki jaikitxe zare, ikusten duzue jenti hor muga defendatzen. Karo, eta ez gaude bakarrik gaude ideologia fascista duten beste ekipo. Bai, dauen jente dana eta bapatien zuek. Vale. Pertsoniatik urten da, zein gozauki, eta ezin jozue aldein.
Isili geratu, zeo esan, muga pasauta bestaldien... Ba, A ver, ni nahi kasik- Mexikoa kasik hori, jugun. bai, Lo bai, pasa bai, que, bai. karo, hauek rifleak inda daude, fusilak inda daude. Claro. Orduan, igual disimulan mexikanoi pasatzen utizkinatik. Hola, kaktus eta disfrazatuta. Bai, hori da. Vale, Pasa bai, bestaldea. Claro, es que bestela, claro, nik ingo nukena da, jarri neoi batzukin hor welcome, eta venga, sartu baitezela danak. Baina, eta- claro, Baina daude- gero inguruen, hoi da. Ondon beste George batzuk eta joste... Claro, hoi da, zea osea, batzuk baldin zaiena badane. hori da, beste Claro. horiek horreongo balira, ba, saiatu disimulan mexikarrak mugaz bestalde pasatzen, pasatzera uzten, edo gujun Mexikora. Gujun Mexikora, ni uste, porque azkenen ere Margaretek esaten du esaldi batez, Diegokin hitz egiten nahi danen, Mexikarumearekin hitz egiten nahi danen, Hori da. esaten dio Margaretek, kontuz, ze Mugaren mugatik alde hontako jendea ez ez da da ondo. ondo. Ba, Bai. hoxe, Bai. igual, hobeto bestaldera pasatzea, ez? Nik kasi nahiagoat Mexikon, Hori apurtxa nahi Arizonan zidarri baino. zen zan. Momentu hori Margaretena izen zan apurtxa zuri. Bai, ez? bai. Ez da- Hori ere gerora gehitutako Bai. zerbait izan da, Diegorekin Beitu. konversazio hori. Gaina, Bai. ziara guk iten dugu hori. Osea, guk txalotan pasa iten gea Mexikora. Bai, Justo gaina antzokizarrean egin daiteke, Bai. ez, hor muga dago, eta eta orduan pixkate txaloetan egiten dugu. Gure Venga. vinilo hori bukatzen dan, horrek muga markatzen du, eta txaloetan azkenean pasa iten gea Bai, Mexikora. Ez, bai. orduan hori hor dago... Bai. Politxe. Bai. Eta, bueno, zuek aktore bezala, gai ikusiko zinateke bestean pertsonaia holtza gainien defendatzeko? Edo- Ostras, hori ariketa politia litzake. Kristona litzake. Zu Margaret eta ni George. Ni egun baten ingo nuke gustora. Hori. Egun baten ingo nuke gustora. Bai. Jakiteko bestean azalean ze Badaukat sentitzen da. bideoren bat, Bai. horeretan, zu nere txanoa eta txalekoa eta dena jantzita, amigo, osea, Georgen egin ditu. Momentu Egia txabatera da. kondo dago Bai. Egia da, daukagu Bai, bideo bai, bat, ni bai, bai. osea, gaula galtzontzillo Bai. zeakin, jarri nun rellenoa paketea eta da. Eta zu Bai. Margaret eta alze ditzen, bai. Bai, ostia, horre gineitzako goratzen. Ba, Margaret oso pertsonaia politia da, iteko egia zen. Bai. Margaret opari bada, Margaret gainea da oso eskerroneko personajea. Nik zuk esatezun bezala, Ariana, nik defendatuko nukeo, defendatzen saiatuko nintzake, ze, gara, hoxe, behin ikusita Margaret zein egiten duen, Ja, ostras, osea, listoia oso altu dago. Ni berdin esaten dut Georgeekin. Baina- Aber zein defenditzen duen personaje nazkagarri hori zuk bezala. Tio. Bai. Kanpotik apurtxoa gorrotatzen bukatzen duzu, George. Bai. Bai. Oi, hasieran graziozu, Hasieran, eta Claro. pixoak eta... Hain baina- tontua eta hain ez da Baina izan, bai, eta esaten baina- duzu, jaja. Baina ez. Ez, Baina gero ez, ja ez da gero- hain maitagarria. Pasada, bada, bere background guztia eta ezagutzen dezunen, ezagutzen dezu gaina harima bat iluna, gaina, osea, dena dauka, ez? Ze burua jaten uzten da, eukiko balu bere kriterio propioa eta bar, baina ez Baina ez dauka dauka. hori ere. Tontoa eta gaiztoa, eske gauza okarrabik ez da mundu Ezin da honetan. okerra izan. Arroa be bai. Bai, eta arroa, oso Bai, arroa, eta- bai. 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 Ba, beira, pixka bukatzen fateko, ingoitxo pare bat jolas. Vale, Eta di oso jolas azkarrak. Vale. Bai. Lehenengoko jolasa da, bata do bestea. Nik esan gutzuet, bitz, eta zuek aguro esan biozue, zein. osea, bakoitzak Bai. esan behar dugu. Bai, erantzun aldi berien, guro hori, Vale. espontaneo izetie. Eta orzu gatzuna lehenengoko gauza. Vale. Hori Zera, da. hau edo hau, Hau, ez? bai, Vale. bi gauza, eta gero beste jolas bat egongo da. Arianak Nire esan gure dut jolas gutxuna. tipikoak. Vale, Bai, vale. honek. Ah, que guay, vale. Orden, izango die, bitz, eta zuek aukeratuta esan. Vale. Eta gero, holan, Vale, jarraixen doi vale. izanak. Vale. Zaldibi edo urretxu. Zaldibi. Urretxu. Osa, favore. Antzerkia edo zinema. Antzerkia. George edo Margaret. Margaret. Arriaga edo antzoki zaharra. Antzoki zaharra. Artea egin edo kontsumitu. Egin. Egin. Hostia, bai, egin. Ahotsa edo gorputza. Ahotsa. Hautsa. Oso ondo. Zaldibi urretxu. Horrez dago. Ez da negoziak eta gero, aparte, ni hor bizi naiz, bueno, tamale Zumarra bizi naiz, baina... Zumarragan bizi da? Urretxura begira. Baina urretxu grazara. Urretxuara naiz. Baina Zumarragan bizi da. Ordenagia zaldibi esan bio. Zumarra o Zaldibi, igual, esan nuke. Bueno, ni Donosti bizi naiz, osea, que ni ere. A bera. Bueno, Egia da. Ai, ama. Bueno, ointxe beste jolas bat, sinonimon jolasa. Ordan, Buah, nik vale. izango zuet
hitz bat eta burura etortzen jatuen lehenengoko sinonima edo gauza, zuek bota. Vale. Arizona. Baby. Nahi burrito etorri zaiz, baina ez daukatzen ikusi. Pelikula zeon da, Arizona Baby, eta grupoa. Muga. Arizona. Ostra, muga. Ardoare eharra da, muga. Bai, ardoa. Ardoa, venga. Margaret. George. George, bai. Justizia. Itxua. Num da hoi. George. Margaret. Margaret, bai. Hobe hori. Arrazoia. Arrazoia. Ez daukein horrek. Hostia, garestia. Arrazoia garestia. Egia. Ze egi. Egia Zeinena. subjetiboa. Bai. Eta azkenik, klaketa. Klaketa. Bai, klaketa dantzatzea, espezifikoki. Ah, klaketa dantzatzea. Ostras! Zaila. Plaza aula. Oso ondo, bizai. Eskerrik asko etortiarren. Bueno, Zu, zuen gonbidapenagatik benetan. Esan gaike noiz ikusi leikien Arizona aurrengoko funtzioren bat. Donostira bueltatzen geha, Antzokizarrea bueltatzen geha. Ah, bai, de ferian. Donostia Martxoak bueltatzen amairu ferian. ostirala, Egia da. begira. Bai, Martxoak ara amairu ostirala euskeraz, martxoak 18 asteazkena gazteleraz. Osea, que martxoak amairu. martxoak amairu ostirala. Bai. Viernes Egia da, 13. feria ere ez dala egunik onena ikusteko, ze programatzaileak Ja, egoten dira, bai. eta umorea ez da inain erresa izaten ateatzen, da baina erresa izaten. herritarrak juten baldin bazeate, ba igual eskertuko da. Hobeto. Oso ondo. Herritara joan zaitezte gero programatzaileak konbentzitzeko. Hoi da, bai, eske hori da gure trukoa, bai. Bueno, ba, mila Ba, mila esker. esker. Zuei, plazerra benetan. izan da. Berdin. Urren arte.